Kaixo, arratsaldeon. Zergatik zatozte elkarrekin nola helduta? Itxua dago. Itxua, bai. Itxue? Bai, itxu ez. Baina surfen? Surfen itxue, bai. Surflari eta itxue? Flipau bindet, ez nuen uste posible zanik. Aitor, laun ere politia daukazu txakurre? Bai, guantxen ekarri Frantzitikan 4 aste daramatza bakarrikan edekin. 4 aste bakarrik? Bai. Eta ja ondo erakutxita daukazu. Nola moldatzen zea ikusi gabe surfitzen? Bueno, bizitza guztian hori egiten naiz eta orduan aurrenekoz ez nun pentsatzen itxua geratu nitzanean berriro hasiko nitzanikan berriro surfa egiten ezin gozalako egin, ez? Gainetikan aurreneko gauza pentsatzen nula hor barruan egon da mareatu ingo nitzala. Bai, eta, ez? Bueno, Ja, eske sensazio ematen dindik jola imaginauta. Aitor, nola galdu zen onzuk ikuspena? Gogoratzen ez zuen noi? Entrenamiento batetan egoen, guretan, entrenamiento bat nakan gazte batzuekin, eta gaztetxoei ikusten egin zala, ikusten duen olatu oso txarra ziala. Eta esan nien kanpo hartetzeko eta marea goruan indakoan berriro sartzeko, eta begi batetik bakarrikan ikusten duen. Eta begi hori transplante batekin naukan, eta negoen beste korne baten itxoiten, da denbo asko pasata surfean segitzen nuen ibiltzen, eta egun hortan, hori, gazteak artean itun. Eta zan nire, ni bainito bat hartu, lau olatu eta hartzen ningunez, eta gero berriro entrenamiento egin segiko dugu. Eta suerte txarra eukin duen, da olatu batetan ero nintzen goitik amera, eta begile irikita, eta ura jotzean golpe bat, eta... Eta beste begi ere galdu. Bazu referente handi bat zea, jende askontzako, Bueno, ez dakit. Ara, zein deun neska hau? Hau nera lau Uxue. Kaixo Uxue, zemuz? Zure eitxe? Nolakoa da, nola definituko zen duke zure eitxe? Pixkat egoskorra. Ondo hasi gea. Pixkat bakarrik? Ez. Pixka baino gehiago. Bai. Aitor, Bai, izan. ez dut ez zer ikusten. Zertak euparen. Behitu, hau da itxasua. Eta olatu horiek soinu badakate. Orduan, zu soinuakin gaur bakarrikan entzun da ez dakazu jakitia nolako itxaso zelako handia dagoen, bale? Baina gaur entzute mazu ordu beten olatuak eta konturatzea ze zarata o ze soinu dakaten. Eta beste un baten etortzea, eta beste un baten etortzea, beste un baten etortzea, azkenean ikasiko zendun soinuakin jakiten zelako tamaina dagoen. Eta guretzako egoaizia da haize guztietatik onena, bai? Egoaizea. Bai, egiten dio, gu esaten du bezala, lepeina. Olatuai horrela egiten dio, eta orduan gertatzen da, olatua poli-polita geratzen da.